Lagunak! Jendartea Miraide antzezlana sortu dugu elkarrekin. Inklusioari buruz! Eta zarautzera etorri gara! Ondo pasatera! Azpanogiko lagunekin. Denok elkarrekin. Aurrera, Azpanogi! Aurrera! Arratsaldeon, Zarautzeko kirologiko taldea gara, eta kirologikoa egiten dugu astezkena eta astezkena. Futbola, saskibaloia, zumba, hokeia, arrauna, atletismo eta barra egiten dugu. Gora kirologikoa! Gora! Kaixo lagunak, Zarautzeko zuhitzailea gera eta hemen Azpanogekin bustitzera gatoz eta zuekin ondo pasatzera. Ondo pasa! Kaixo, atzaldeon, Zarautzeko rugby taldeko Zubamar taldeko mutiko horrekin torri honea. Eta bueno, guk Azpanogekin bat egiten dugu, filosofiakin. Eta bueno, gure atxikimendua irazteko, honea torria, festa zoragarri honta. Eta bueno, a ver, da ondo juten da. Eta bueno, eta guain zezen berdeu, a ver, heldu fuerte! Azpanogi bai! Azpanogi bai! Azpanogi bai! Azpanogi! Txalo! Zarautzko arraun elkartekoak eaz, nola izena deu? Bata! Bat, bi, hiru! Arrau! Bata, gure bata, Euskal Herriko honen arata. Bata, gure bata, Euskal Herriko honen arata. Iñaki Iza, Ibai Zabala, Iñaki Artola, bi atzelari, aurrelari bat, hauek ere bat Azpanogirekin. Bai, pilotarion eskuak ere Azpanogiri gustekoa. Haupa, gure Zarautzko erizain eta sendagileak, eta gaur ere honetorri gara Azpanogekin bat egitera, eta badakizue, denok ere, bizitza askoz erresago dela, humoreekin eta alaitasunez harturik. Eta urtero bezala, gure aspirina, hemen gure musua. Kaixo, Aialako neska gera eta lehen urtean bigarren mailatikan igorezko mailara igotzea lortu genuen. Ametsak ez dauka inongo mugarik. Azpanogi! Arratsaldeon, etxe gaude. Iñakiren bideko taldekoa gea, batzuk etorri gera oraingo honetan, eta Iñaki orain dela 5 urte hasi izan honea etortzen Euskal Mobibaik egunean parte hartzeko, eta zoritxarrez orain dela 3 urte joan zitzaigun, eta bere omenez ere, bere bidea jarraitzeko gaude hemen, isatxo. Habe, haupa Iñaki! Haupa! Kaixo, hemen gaude urtero bezala urten 7. aldiz Mobibaik egun honetan Euskal Herriko pelotoiaren zatitxo bat. Eta urtero bezala gure aletxoa jarri nahian, eta batez ere... Gora biziko zara, Azpanogi!